Matematika zaila egiten zaigu, abstrakzio maila altua eskatzen duelako, eta hor, denbora hitz klabea da. Ikasle bakoitzaren erritmoa respetatzea klabea da. Aldiak ez erretzea klabea da. Nik uste manipulazioa aldi bat erre izan dugula askotan, eta zuzenean mekanikara jo, ez? Algoritmoak mekanikoki osatzera, benetan zenbakiak ulertu gabe, eta hor, bueno, kontu asko aipatu daitezke, ez? Nik esango nuke, ezin dugula utzi matematika arloa irakasleak arlo hori ulertzeko moduaren baitan. Hau da, ikaslea dela protagonista esaten baldin badugu, ikaslea baldin bada protagonista, fijatu behar dugula asko ikasleak matematika nola ulertzen duen hortan, ez? Hau da, aurrak nola ulertzen duen matematika eta ze prozesu eta ze arrazonamendu ematen duen, ez? Beraz, galdera izango litzateke gehiago, nork jarraitzen du nor. Hau da, irakaslea da emale eta ikaslea hartzaile, edo bestera batera egin daiteke matematika. Nik saioa oso ondo programatuta neukan, oso ondo eraman undena lotuta, eta banekien ikasleak aurrak nora bideratu nahi nituen, ez? Ehun zifraren edo ehun zenbakiaren konposaketa, deskonposaketan ari ginen, eta nik soilik nahi nuen beraiek ondorioztatzea 10-10ekok 100 egiten zutela. Eta baneukan hor gaztetxo bat, mutiko gaztetxo bat, behin da berriz esaten zidana, 5-20ekok 100 egiten dute, 5-20ekok 100 egiten dute. Eta nire interbentzioa beti izan, hori beste baterako gaur, 10-10eko nahi nituen, 10-10eko hiek osatzen zutela 100, eta berak esaten zian, haber, baino, 4-4ekok, 4-4ekok osatzen badute, 5-20ekok bat, 5, ja, 100, eta ostras, arrazoizun, ez? Eta ni egon nire programa hortan zentratuta, eraman behar nituela ikasleak 10-10eko osatzera, beraz ondorio bat atera nun garbia, ez? Programatzea ederra izan daiteke, baina are ederragoa da, egunean gertatzen den hori baliatzea, ez? Eta gainera pozgarriagoa, biziagoa, eta gainera irakaslearen zatere erakargarriagoa da, nire ustez, errutina batean erori gabe, ez? Halako bizipenek bultzatu naute liburua idaztera, eta bide lagun asko izan ditut hor, ez? Esperientzia asko konpartitu izan ditugu beste irakasle batzuekin. Sormena aipatzen dugu asko, sormena erabili behar dugula, sormena baliatu behar dugula, arazo egoera sormenez ebatzi behar ditugula, sormena gora eta sormena bera, eta nik hor geldialdi bat egita proposatuko nieke irakasleei eta esatea, bueno, sormena zenbatetan erabiltzen dugu gure aurrekin eskoletan, zenbatetan, eta erabiltzen dugunean ze arloetan. Kasu hortan nik esango nuke desberdintasunaren edo desberdinaren aldarri egin beharko genukela eskoletatik, ez? Desberdina berdin sentiarazi beharko genukela eta berdin sentitzen dena bakar sentiarazi. Liburuan koloreak aipatzen ditut behin da berriz, nik esango nuke aur bakoitzak, ikasle bakoitzak kolore berezi bat ematen diola eskolari, ez? Eta pentsakerak izan beharko lukela, aur bat falta denean, kolore bat falta da. Beraz, eskola ez dago osaturik, kolore hori falta da. Naiz grisa izan kolorea, baina kolore hori falta zaigu. Gaur egun, nik uste dut, aurrak patroi beretik moztu nahi baldin baditugu, edo patroi jakin bateko osatu nahi baldin baditugu, guztiek lan bera egin behar baldin badute aldi berean, guztiei lan berdina eskatu behar baldin badiegu, guztiek emango dute kolore bera. Eta beraz, aur bat falta denean, ba hori xe kolore bat gutxiago. Eta nik uste dinamika horrekin apurtu beharko genukeela, ez da? Horrek nik uste zerikusi zuzena dula baitare gaur egungo hezkuntza baliabideekin, ez? Asko jotzen dugu teknologiara,
eta ratioak dauzkagu dauden bezala, ez? Eta horrek ondorioztatzen du azkenean haur bat falta zaigunean esatea, bueno, bat gutxiago eta ni erosoago, ez? Baina jakin beharko genuke kolore bat falta zaigula eskolan, ez? Orduan oso simple adirazteko, simpleki, esan beharko genukena izango litzateke, bueno, aniztasunari erantzuten dion eskola batean aurrak nahi duen hori asebetez zoriontsu izateko eskola beharko lukela, ez? Eta horrek ezer gutxi dauka nahi duna egitearekin, eh? Osea, ez da, bueno, nik nahi detena egiten dut eta listo, ez. Baina bai nahi duen hori eginez, asebete beharko lukela.